Kaixo, ongi etorri hirugarren praktikara, JK biegonkorra. Goazen ba, lehenengo beti bezala elektronika atalean sartu, ikasgelako lanera joan, eta hemen aurkituko zuen gure hirugarren praktika. JK biegonkorra. Praktika hontan, JK biegonkor bat erabiliko dugu. Beste txip. Biegonkor honek bi pin emango izkigu eskuragarri. Set pina, set eta reset pina. Set pina emate jaunean J biegonkorra piztu ingo zaigu. Bat egoeran jarriko zaigu. Neikoa da set hortan pulso bat sartzea, pulso txiki bat, positiboa, JK biegonkorra batean eoteko, eta betirako batian gelituko zaigu. Aldiz, reset pinetik sartzen bali maio pulso bat, biegonkorra, JK biegonkorra itxaldu ingoa, reseteatu, eta 0 egoera hartuko. Eta 0 egoera hori mantentzeko kapaz izangoa, betirako. Ulertzea, horregatik izena du bi egonkorra. Bi egoera egonkor dazkalako. Guk set agindua ematen bali maio, naiz eta agindu motx eman, bi egonkorra piztu ingoa eta piztuta mantendukoa, noiz arte, betir arte. Eta tartian, noizbait reset pulso bat sartzen bali maio, bi egonkorra itzaldu ingoa, noiz arte, betirako. Ariketa, bidian ez bali maio berriz set bat sartzen edo reset bat sartzen. Hau, azkenian, memori bat. Norbaiten masaileko bat ematen bali maigu, bizitza guztian goratuko gea, zeinek eta noiz masaileko bat eman digu, memoria da kaulako. Biegonkorrak da on memori, oinarrizko memorik ezagunena. Momentun batean, setean bat sartzen maio, bea biegonkorra piztuta gelditukoa betirako bat horrekin. Memorizatu indu. Setean bat euki daula. Eta resetakin berdin. Resetean bata sartu ezkeo, biegonkorra betirako itxalduta geldituko. Gogoratu, norbaiten masaileko ematen zuenean, gogoratu, ze ondo gogoratzen zaten zenek eman dizuen. Jota eta biegonkorra ere oso ondo gogoratzea, setetik edo resetetik, nundik sartu zaion, azkenengo bata. Memoria elektriko hau, informatikan oso erabilia ez. Informatikaren oinarria da. Gure disko gogorretan eta gure mikroprozesagailutan lan elektronikoa egiteko oinarrizko memoria da. Simulazioan JK biegonkorra simulatuko dugu, baina montaian toggle biegonkorra ingo dugu. JK biegonkorrean oinarritutako montaia txiki bada. JK komplikatu xamarra izatean, toggle biegonkorrean ite deuna da. JK pinak, bilai bat egoera sartu, eta JK biegonkorrak bilak bat dian egoeran, iteuna da beti kontrakoa. Alegia, sakatzaile batekin, ingo deuna da. Sakatzaileai emate joan bakoitzean, argila piztuko da. Berriz emate jaunean, itzaldu ingoa. Berriz emate jaunean, piztu. Berriz emate jaunean, itzaldu. Berriz emate jaunean, piztu. Hau, togelan montai hau, pixkat aurrera ikusiko dugu, eta ulertuko zuen. Lehenengo beraz, ikusi oain iten egean bideoa, eta gero praktika hau. Ze elementu ibiliko ditugu mendazkaunak. Mikrokontroladorea, Arduino Uno, bi erresistentzi 220 ohmiokoak, 5 mm LED berdea, sakatzailea, eta 7200 eta 333 txipa. Honek bere barruan, bi JK biegonkorra euriko ditu. Goazen bat txipa ikustea. Txipa ikusi baino leheno, barkatu. Biegonkorra, ingelesez flip-flop edo latch izenekoa, multibidratzaile bada.
Guk, behin zerbait indionian, da kanbortik perturbazioik espalimadaka, kapaz da 0 edo 1 egoera, piztuta edo itzalduta egoera, nahi bezain beste demoran mantentzeko, betirako. Eta ezaguarri hau da, elementu elektroniko hau oso erabilia izatia iteuna. Eta nola hartzeitu flip-flop edo latxonek 0 eta 1 egoera horiek? Egia taula hontan oinarrituta. Hau da guretzako, gehien erabiliko duen elementua. Egia taula. J kabiogonkor batek, J sarrera, K sarrera eta erloju sarrera badazka. Clock. Eta irtera bat, Q. Beste bate badaka, kontrako, baina guk ez dugu biltzen. Guk Q irtera biliko dugu eta hemen leda jarriko dugu. Bai? J set edo piztutzeko sarrera da. Eta K reset edo itzaltzeko sarrera. Bilak 0 jartzen maitugu, eta kloketik pulso bat sartzen badeu, klik. Bilak 0an eta kloketik pulso bat sartzen badeu, no change. Egoera ez da aldatzen. Irtera piztuta balimazean, piztuta jarraituko, eta itzalduta balimazean, itzalduta jarraituko. Ez da aldaketarik. J eta K 0 ez da aldaketarik. K bat jartzen badeu, alegia reseta edo itzaltzeko pina batean, eta irakurri ite balimadeu, irtera itxaldungoa. J batean jartzen badeu, eta K 0, alegia set edo piztutzeko egoera batean, eta irakurri ite badeu, piztu ingoa, biegonkorra, set ingo. Eta guk gero praktika montatuko deuna urrengoa izango. J batean balimadao, beti, eta K batean balimadao. Eta guk kloketik pulso bat sartzen balimadeu, togel funtzioa ingo. Piztuta balimazioan gauza bat, itzaldu ingo. Eta itzalduta balimazioan, piztu. Bai? Urrungo elementu ikusiko. Beraz gogoratu. J eta K bilak 0, aldaketarik ez. J0 eta K bat, reseta. J bat eta K0, zeta edo piztu. Eta bilak bat dianean eta irakurtzen duen bakoitzean, togel edo aldaketa. Bai? Bueno, goazen hemen ikustea, zirkuito honek, J eta K biogonkorrak hemen dakau, nola funtzionatuko dugu. J sarreran, etengali badakau. Momentu honetan itzaltzen egea eta kare itzalduko da. Bilak itzalduta dazkaunean, hemen dik erloju badakau. Klik, klik, eta erlojua urdinean jartzen bakoitzean, orduan ingo irakurketa J eta K. Klik, mendaka erlojuan zinua, klik. Baina bilak 0 nola dian, J 0 daun eta K 0, irakurtzen bakoitzean, argila ez da aldatzen. Aurreko egoera mantentzen, no change. Oain, J aktibatuko dugu, set egoeran sartuko gara eta argila piztuiko. Irakurtzen bakoitzean, J bat irakurtzeu, argila piztuta. Oain, bilak 0 irakurtzen ditu, baina argila piztuta mantentzen. No change. Honek esate jo noiz irakurri. Oain, K aktibatuko dugu. K aktibatzen dugunean, irakurtzeunean, itxaldu itea. Reset. Reset, itxaltzen badeu reseta, bilak 0an mantendu itegu, itxalduta mantentzen, no change. Lertza dugu ez, set, reset, oain berri sete iman dileu eta argila piztu da, eta piztuta mantenduko. Noiz arte, reset bat eman arte, reset emango jau, klik, eta argila itxaldu. Reset kenduko dugu, argila itxalduta segitzeu, oazen setei ematea da argila piztutzea, set kendu, resetei eman da argila itxaldu, set argila piztu, reset argila itxaldu, beti ikusi klokak
seinali emateunean orduan iteitula lanak. Eta bilak piztutzen baitugu J eta K. Klik, ikustezu erlojuak ze maiztasunekin argila egiten, klik. Ba, maiztasun hortan, pulso bat daun bakoitzean argila aldatu ingoa. Txaldu, piztu, txaldu, piztu, txaldu, piztu. Zergatik, ba, J eta K, bilak bat aidalako irakurtzen, da toggle iter aidalako. Bilak itxalduta, itxalduta. Bai? Dudan ba, limakazue, ba, errepasatuko zuen parte. Hemen, denboran diagrama ikustia dakau, klok edo erlojuak gora iteun bakoitzean irakurketa batean. Hor bat, hemen beste bat, hemen beste bat, hemen beste bat. Kasu hontan, bat, bi, hiru eta lau aldiz irakurriko luke J-kak ze pasatzen nahi da. Lehenengo irakurketan J bat eta K 0 irakurtzen. Orduan, irterak esateko, hombre, set, piztuta. Piztuta mantendukoa noiz arte, urrengo irakurketara arte. Urrengo irakurketara iristeanean, esateko, hombre, irakurketa, J batian, K batian, bilak batian daude, orduan nik aldatu inberde, toggle, eta tik aldatu ira. Itxalduta mantentza. Noiz arte mantenduko itxalduta? Urrungo aldaketara arte, urrungo irakurketara arte barkatu. Tartian zerbait aldatzen manimada, ez dio kasu egiten. Urrengo irakurketan, klik esateko, hombre, irakurtzea. J bat eta K 0. J bat eta K 0, J bat eta K 0, set, piztu inberdet. Tortzea argila, klik eta piztuta. Noiz arte hone arte, eta hemen berriz irakurtzeko. J0 eta K0. Orduan, berdin mantenduko naiz, klik eta berdin mantentza. Ikuste dugu ez? JK biegon gorra da gaur egoneko informatikan oinarrizkoena dan elementua. Memoria egiteko alio. Orduan, biegon gor bakoitzak 0 edo bat almazenatzeko aukera daka. Imaginatu, disko gor batian, mikrokontroladore batian, zenbateko 0 bat kantidadea dakaun, zenbateko JK biegon gorre upiko ditugu. Milioika eta bilioika eta trilioika biogonko. Baina hoxe da, 0ak eta batak biogonkorretan gorde, eta hori da azkenean argazki bat, bideo bat, o WhatsAppeko mezu bat. Bueno, guazen beha montaia itea. Gukin berdeu montaia, toggle montaia bada. Eta hortarako urrengo eskema hau montatuko. Baina, guazen bera, JK biegonkorran egia taula ikusi deu, eta guain datasita ikustea edo bere pinak nola dian ikustea. Bueno, hemen dakau JK biegonkor bat, bere J hankakin, K hankakin eta klok edo erlojuakin. Eta irtera leda jartzekoa dakau hemen, Q, 12. pinean. Orduan guk 12. pinean leda kolokatuko da. Q edo irtera. J, Z, martxan jartzekoa, piztutzekoa, 14. pinean eukiko dugu. Kloka edo erlojua irakurtzeko pina lehenengoan. Eta K edo reseta 3. Bai, ez da? J 14. K 3. Erlojua lehenengoan, hori dia guretzat 3 pin garrantzitsuenak. Horango esan ikustea, nola konektatzen ditugun horiek. Mentxe dago. Erlojua, lehenengo pinean zeona, pulsagailu bitartez sartuko den seinale bat izango. Guk, pulsagailu material bakoitzean, klik, lehenengo pinonta 0 voltio sartuko zaizkigu. Titik, eta honek irakurri ingo. JK biegonkorrak. Ze irakurriko pulsagailua material bakoitzean. Klak. Bere J eta K hanketan da ona. J hankean direkto 5 voltio sartu ditu. Orduan J bata irakurriko beti. Eta K hankean, hemen dakau, baita ere
5 voltio sartuko izkideu. Orduan beti bata irakurreko. Pulsagailua ematen joten bakoitzean, J eta K beti nola bat dian, zein gau. Hau ezen gora, J eta K bat bali madia, eta guk kloken pulso bat sartzen badeu, togen. Kontrakoa ingo. Irtera konmutatu ingo. Orduan, ni pulsagailua emandakoan, beak irakurtzeu bat. Kontrakoa, eta argila piztuta balimazion, itzaldu ingo. Eta argila itzalduta balimazion, piztu ingo. Eta argila piztuta balimazion, itzaldu ingo. Itzalduta balimazion, piztu. Hori, pulsagailuai emate joan bakoitzea. Ulertzea, hemen dagazu eskema protoboarran gainean montatuta, behar balimazioa mendikan egin dezakezue, eta guazen zirkuituan simulazioa. J eta K bi etengailu bitartez jarrita dazkaten. Eta argila hemen. Ni J eta K bilak itxalduta bali madazkat, ikustezu hemen 0 lotuta dazkatela, eta pulsagailua ematen joat irakurtzeko, aurreko egoera berdina mantenduko itxalduta bali mazion, itxalduta. J martxan jartzen bali maet, Z, eta pulsagailua eman irakurtzeko, piztu inberko luke. 1 eta 0, eman dakoan piztu inberko luke. Klik, eta piztu. Oain, piztutzekoa 0 jartze, eta itzaltzekoa edo reseta batian. Irakurtze ditut, bi hauek, txik, eta itzalditu. Claro, reseta martxan da, itzalditu. Eta hau da gure zirkuitoko montajea eta hau simulatu behar dago ondo. J batean dakatenian eta K batian dakatenian, bilak bat, irakurritako bakoitzean aldatu inberko luke. Honen egoera. Bazen hau probatzea. Mango jot, pulsagailuai, piztu ite. Berriz emango jot, itxaldu. Berriz eman, piztu. Berriz eman, itxaldu. Itxalduta nagon telebistara etortzen naiz, eta telebista piztutzat. Emate jot berriz, eta itxaldu itet. Berriz emate jot, eta piztu itet. Berriz emate jot, eta itxaldu itet. Ulertzen zuen elementu honen memori zentzua, ez da? Beak badak itxalduta daola, orduan berriz ematen baiot, urrongo aktitudia beria edo egitekoa piztutxe izango. Eta piztuta bali mado, eta pulsagailua ematen baiot, alderantzizkoa eta. Itxaldu eta. Ni pulsagailua emandakoan beak badaki. Aurretik nola daun, memori badaka. Bai? Piztuta utzikoet, J eta K bilak 0 jarriko ditut, eta guain ematen bali maiot honei, bain gauna da, no change. Bilak 0 daude, argila piztuta bali mado, piztuta mantenduko. No change. Ondo aida lanean. Zein berdet itzaltzeko, reseta eman. Reseta aktibatu, eta irakurri. Eta itxaldutu. Vale. 1000 aldiz ematen baliot, 1000 aldiz itxalduko, itxalduta dauna. Ok, ez da. Montaia ikusiko dugu orduan. Eta hau montatu berko dugu, zirkuito fisikoan. Kontuan izan, pulsagailuetan, eta hemen bilak batian jarriko ditut, eta etengailua emango jot. Nik hemen behin bakarrikan ematia erresa da, baina benetazko pulsagailu batian behin ematia oso zaila da, ze boto txikiak iteitu. Zuk emate jozunean pulsagailua ipeak klik, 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 igual 3 aldiz eman dio. Mere muelia hola dalako. Orduan oso zaila da behin bakarrik ematia. Ze pasatzea, espadak hau debounce zirkuitokan bote txiki horiek, mikropulsazio txiki horiek ekiditeko, askotan ustez behin eman dio, baina 2 aldiz emate joula pulsagailuai. Baina, hori ikusiko dugu, hori. Hemen dakatena da pulsagailu txurira, pulsagailu txuri hau, JK bionkorreko klokea edo erlojura sartuta. J eta K bilak batea dazkatzu zuzenean konektatuta, da, nahi eman ezkeo.
argia piztute zait, berriz eman ezkio kontrako enberko luke, itxaldu. Ikusi ez hor bi aldiz hartu du. Saiatu ondo sakatzen. Baina azkaketa bakarra egiten. Batzutan bi aldiz hartzen maizue klik-klik, oain bezala, piztu itxaldu indu azkar, ez arduratu, bale? Hori bigarren ebaluaketan, debons zirkuituakin, kenduko izkilo mikropulsaketa horiek. Baina hori elektronika oaingoz aurreratua da. Inberduna da, sakatze dugun bakoitzean kontrakoa. Klik, piztu. Klik, txaldu. Klik, piztu. Klik, piztu itxaldu, bilakin ditu. Bai? Oso ondo. Naiz eta batzutan bilakin, argi gelditzen zaiguna da, gure zirkuitua ondo da bilela. Beraz, oaingo zaportu iten naiz, urrungoan laugarren praktikakin berriz ikusiko zaitu. Eskerrik asko.